Eta bixi aurrera egingo dugu, datozela mesedez, Estitxu Alkorta eta Jasone Mendizabal lehen ere iragarri dudan bezala, eurena izango delako ondoko hitzaldia, ondoko ponentzia, eta ponentzia horri bide emango diona galdera bat izango da, eta beren ardura izango da galdera horri erantzutea, sartu bildurri gabe. Eta eman behar zaio, hori. Egunon, Jasone eta Estitxu. Egunon. Ongi etorri eta zuek galdera bat botako dizuet, hor geratuko da, Blowing in the Wind, eta zuek erantzun egin behar. Euskal Herriko esperientzia txarretatik, etekin ondorio onik atera alditeke, galdera horrela botata erantzuna nik uste baiezkoa dela, baina zuen kontua da hori. Ez, hau ez da gurea. Laguntza. PPTA ez da gurea. Onda zigara. Igual bai, baina Josun eta Osoa ez. A ber. Bai. Bai da gurea. Beraz, gu ez gara horiek, aurkeztu gaituzte, eta bai izenburea gurea da, orduan ekingo diogu lanari. Bueno, lehenik eta behin eskarrak ematea udaltopeko antolakuntzako erakundei, espazio hau eskaintzeagatik. Eta helduko diogu izenburuari, egia esan Estibalizek proposatu zidanean, udaltopeko antolakuntzan parte hartzen duen heinean hitzaldi hau prestatzeko, zerbait delikatua zela pentsatu nuen, eta bueno, adierazi nion, ez da honek biluztea eskatzen zigula, lehenik eta behin gure artean, eta gero hemen, zuen aurrean, eta prest ez egoen, da berak baietz, eta bueno, hemen gaude. Egia esan, striptease hau egiteko, asmoa badakagu, integrala ez da izango, eta bueno, morba sortu ete lezaken izenburuak, ze trapuzikin lau haizetara atarako ete dugun, eta holakoak egon litezke, eta ez da hori gure asmoa, baina bai bustetzeko asmoa daukagula, guretako garrantzitsua da. Euskaralditik elkarlana proposatu dugu, eta elkarlan eredu bat Euskal Herri osora zabaltzea proposatu dugu, eta ardurak eskatzen digu bebai, horren azpian dagoen zailtasuna zuekin partekatzea, beste batzurentzat ere izan daitekelako lagungarri, ariketan jartzea eskatzen digu honek, eta nolabait izenburuari buelta erdi eman diogu, eta nolabait esperientziatik ikasten badugu esperientzia txarra izan dela esaterik badago, eraldaketa da bilatzen duguna, eta terrenoa ezagutu dugu, hori da gure lan gaia, eta ez da esperientzia txarra, baizik eta, bueno, hortan ikasi beharra. Nola antolatu dugun gaurko gure hitzaldia, 3 atalde izango ditu, alde batetik, bueno, zerta lotu garen, ez da, gure elkarlanaren funtsa, azalduko du Estik, gero bigarren atal baten sortu zaizkigun korapiloetaz arituko gara, aurkeztuko ditugu hainbat, gehiago egon dira, baina, bueno, denbora labur honetara lehenetzi ditugu zenbait, eta horren aurretik justo bigarren puntuan hasieran nahiko genuke nolabait gure erakunden izaerari buruzko gogoetatxo bat egin, kultura ezberdinak gurutatzerakoan korapiloak sortzea naturala baita, ez da? Eta, bueno, ikasgaiak 3. atalerako utzi ditugu. Bueno, elkarlanaren funtsa tokatzen zaite esplikatzea. Bueno, oain dela ja 2 urte, hemen foro hontan gaina oraindik izenik ez zeukan egitasmo bat aurkeztu genuen, Iker eta Bilok. Orduan esaten genuen Euskaraldia hitza oraindik asmatu gabe zeon, baina bai ekimena eta dinamika zer izango zen eta zer zetorren. Orduan esan genuen egitasmoa berritzailea zala, ez bakarrik edukian, baizik eta lan egiteko moduan. Eta azpimarratu nahiko nuke edo gogora ekarri nahiko nuke orduntxe zer esaten genuen, bai? Elkarlanari buruz aitzen ginean, edo elkarlana lan egiteko modu berri hori aurkeztu genunean zertan eginean. Bueno, gur irudikatzen genuen horrela elkarlana, 3 planotan batez ere, ez? Gizarte eragileen eta erakunde publikoen arteko elkarlan batean plano hortan garatu beharreko ekimena izan erzala, kasu hortan, nazio mailan HPS eta topagoen artekoa,
Tokien tokiko kolektiboen eta nazio mailakon arteko elkarlan bat ere eskatzen zuela honek, eta euskalgintzan zein bestelako esparruetan ari ziren eragileen arteko elkarlan bat ere eskatzen zuela. Bai, 3 plan hori bereizten genitun, eta 3 plan horietan jokatzea eta lan egitea tokatu zaigu biloi. Bai? Eta elkarlanaren funtsa, 3 zutabetan edo 3 oinarri nagusi zitun, lidergo partekatua, oinarri edo zutabe handi bat, elkarren aitortza, eta funtzio banaketa adostu bat. Bai? Lidergo partekatuaren inguruen aitzen ginean, esateko erabakiak elkarrekin eta horizontalki emateko konpromiso hartzen genuen, bilok. Agerraldiak eta batez ere kanpora begirako ekitaldiak eta adostuak izan behar ziala, eta hoi asko zaindu dugu, gure artean, azkenengo 2 urtetan, eta batera, bai? Elkarlan hori hasiera-hasieratik irudikatu nahi izan dugu. Osea, ekitaldi eta agerraldi guztiek izan dira detaile guztietan adostua eta batera egin dugu. Eta gero bakoitzaren espazio naturala ederezako aitortza ere egin dugu. Hori jakin da, eta bakoitza zein gure, eta hori oso lotura handia dauka funtzio banaketarekin. Aitortzen genion bakoitza bere espazio naturala zakala, bere eragiteko esparrua bazala eta gurea bestea bazala, naiz eta gauza asko elkarrekin egin. Baina hori errespetatzea eta aitortzea importantea zen, gutzako. Elkarren aitortza horretan, funtzio propioak genitula aitortu behar eta errespetatu behar genuen. Aitortu behar genuen, eta hori oso importantea eta hainbat bileretan errepekatu izan detena da, ekimen hau, edo egitasmo bakarrik ezin dugu egin, eta hori hortaz jabetzea oso importantea, bai guraldetik eta bai euskalgintza sozialetik. Hau elkarrekin egin behar du bestela erren gehatukoa. Eta osagarriak izan gaitezkela, bai? Bakoitza bere funtzioa, bere garagin esparrua izanik, osagarriak izan gaitezela, bai? Be funtziotan. Eta funtzio banaketa dagokionez, ariketa hori behin eta berriro egiten nahi geha, hori egia da, baina hori bakoitzaren eragin esparrua ondo definituta, saiatu ginen, eta saiatzen egia bindikan, bakoitzaren funtzioak, eragile sozialena eta erakunde publikona, ahalik eta gehien bere izen. Funtzio banaketaz, hemen egin genuen ariketa, egiten ari garen ariketaren markoa ikusi aldozue, hori baino xeago ere badaukagu, baina balio beza apur bat zertzela nagusiak ikusteko. Hau edia nolabait, elkarra aitortzen diegun espazio naturalak, bakoitzarenak, eta gainera ardura naturalak ere. Beraz, da aitortza bai, baina exigentzia elkarri eskatzen dioguna horren baitan kokatzen da. Eusko Jaurlaritzaren egitekoa da, Jaurlaritzaren baitan zeharkakotasunez euskaraldia zabaltzea eta lantzea, erakunde publikoetan, bestelako entitate eta zerbitzu publikoetan, topagunearena da baita barriz bere oinarri soziala proiektuan inplikatzea. Gure baitatik harago Jaurlaritzaren funtzioa da EAEZ kanpoko erakundeak ekartea, eta baita be lurralde EAEren baitako bestelako lurralde eta herri mailako erakunde publikoak ere euskaraldira ekartzea, eta bere elkarlan eredura ere ekartzeko sustapen lan egitea, eta topagunean herritarrak eta euskalgintza soziala nagusiki eta bestelako eremu soziala nolabait erakartzeko eta lantzeko eta horko zera oliostatzeko lana gura gain hartzen dugu. Jaurlaritzarena da proiekturako behar den finantzazioa publikoa jartzea eta topaguneak bere gain hartzen du finantzazio pribatua lortzeko ahalegina egitea. Topaguneak dauka ardura baita be proposamen teknikoak mahai gainean jartzeko, ez da, guk ekoizten ditugu proposamenak eta horiek koordinatzeko eta kudeatzeko ardura daukago, baina etengabe Jaurlaritzatik proposamen horien gainean ekarpenak eta ardura propioak ere hartzen dituzte eta kudeatzen dituzte. Eta badago beste eremu bat, ziurrenik Euskaraldiaren 2. edizioan askoz gehiago bizi izango gaituena dela, Euskal Herriko entitate askotarikoekin solaskidetza eta harremana nola bideratu, hor, eragile asko daude, eta oro har, Eusko Jaurlaritzatik
erakunde publiko, zerbitzu publikoak eta enpresa handien eremua zuzenean lantzeko ardura hartzen dabe, topagunea gehiago herritarrak eta eragile sozialak izango ditugu langai, eta gero badira beste multzo batzuk elkarrekin joango garenak pixkate ardura banatzen eta moldatzen, ezta? Hau guztia egia esan ez bakarrik, baizik eta beste eragileekin lankidetzan. Orduan, hau da elkarri aitortzen dioguna, baina elkarri eskatzen dioguna baita ere, honen baitan, lankidetzak eta korapiloak. Bueno, korapiloan erretik. Hortikan abiatu ginen, marko teoriko izan, gure lankidetzan oinarria bakoitzaren funtzioa zein zuzian ere adostu genituen, baina, marko teoriatik praktikara eramatea, ez da zuzenki proportzionala, ez? Badaude oztopoak bidean, eta, oztopo horiek edo korapilo horiek zeintzuk izan dian, ondoren esplikatuko ditugu, eta nola askatu genituen ere bai, batzuk ez di askatu indikan, baina, horiek ere azalduko dituguen, baina hortan sartu baino lehen, igual, gogoetatxo bat gure izaerari buruz, ez? Bi izaera ezberdineko erakundeak egia lanen, oso kultura ezberdinekoak, eta segurenik korapiloak hortikan ere datoz, ez? Hau guztia baukizue, jartzen du Eusko Jaurlaritza topagune, baina izan daiteke edozein erakunde publiko eta edozein eragile sozial, bai? Eusko Jaurlaritzaren kasuan, aitortzen zaigu eta daukagu gestiorako zurruntasun administratu legal handia. Erabakiak hartzeko aldiz botere baukagu eta azkar erabaki ditzazkegu gauza, baina erabaki horiek praktikara eramateko prozesuak oso zurrunak izaten dira, makinaria handia, makinaria legal administratibo handia eta batez ere Jaurlaritzan dago. Beraz, hoi da gure errealitatea, ez? Bestalde, gizarte zabalari mezuak zabaltzeko zilegitasun instituzionala eta autoridadea badaukagula. Gure lan eitoko modua jerarkikoagoa da, goiti berakoagoa, eta alderdien dinamiken menpe ere egon gaitezke. Hau da gure errealitatea. Aldiz, topagune bezalako erakunde bat, gestiorako arientasuna eta azkartasuna, hori bai, aldiz erabakiak hartzeko ere, motelagoak, bai? Bere oinarri sozialarekin partekatu behar dituzte lehenengo gauzak, prozesuari ematen zaio garrantzia handiagoa, beraz, erabakiak hartzeko motelagoak izan daitezke, aldiz geo praktikara emateko askoze azkarrago joan daitezke, bai? Gure alderantzizkoa. Aldiz, eragile eta herritar euskaltzalei mezua zabaltzeko gertutasuna eta hauek aktibatzeko gaitasuna badu, topaguneak eta topagune bezalako beste erakundeak. Lan eiteko modu horizontalagoa da, eta alderdien dinamikatik askeago egon daitezke. Eta goaz, korapilotara? Lidergo partekatuaz. Euskaraldiarekin elkarlanen apologia egin genuen hementxe bertan, ez da, 2017ko udaltopen, eta lehen korapiloa aurkezpen horren aurretik gertatu zitzaigun. 2017ko urte hasieratxoan, joan ginen topagunetik, proiektu batekin, Euskarak 75 egun, herritako aktibazioak Euskal Herri osora zabaltzeko proiektuarekin, aurkeztu genien HPS-ko arduradunei, eta batzar hartan bertan esan ziguten bereiek ere, jakina, ez di lasartearra izanik, horretan ari zirela, gogo horrekin ari zirela, eta bingo, helburua partekatzen dugu. Ilusionatu ginen, zerbait garrantzitsua, Euskal Herri osora zabaltzearen idea oso potentetzat jo genuen, ilusionatu ginen, eta batzar hartatik bertatik erabaki genuen, elkarrekin egingo dugu, eta pozik, joan ginen bintzat topaguneko etxera, hau atera daiteke. Kontua da, elkarrekin egite horri forma ezberdina eman nahi geniola, elkarrekin egite hori nola egiten dugu, eta topagunetik naturalena zen, proiektua gurea da, eta beraz guk gidatuko dugu, herritarrak aktibatzea eragile sozialen funtzioa da, eta Jaurlaritzari dagokio baliabidea jartzea, eta hortan laguntzea. Eta listo, hortan geunden, baina pasillotan da zurrumurrutan heldu zitzaigun Jaurlaritzan ere, beraiek baliabideak jartzen badituzte, eta Euskara teknikari sare handi badaukate, bereiak egingo dutela. Proiektua HPS-rena sala nolabait heldu zitzaigun belarrietara eta krisia.
topaguneetik beldurtuta, gure autonomia, proiektua desbideratzeko beldurra, hori guztia kudatu behar izan genuen, pentsaizue hau otsaila martxoan zen, eta udaltopen hemen geunden hori guztia konponduta, eta proiektua berregosita, ez da, zera bizia, telefono gorria, eta tartean bitartekaritza lana ere, ez da, bai instituzioetako beste lagun batzuren laguntza, gure bazkiden laguntza, eta nola gainditu genuen hori, zenbait ideia lagungarri egin zitzaigun, biona zela biok sinisten genuen, hala izan dadila. Guk bageneukan kontzientzia badala bakarrik ezin genuela, HPS-etik ere ezin zuten, eta hori elkarri aitortu genion, eta ezberdin saiatzeak merezi zuela. Hori ere, bazen nolabait, bide gurutz ataratzeko gauza berriak egin behar genitxun, eta elkarrekin egite hori idea ona izan zitxekela, indarrak batzeko idea indartsua izan zitxekela, eta urrunago heltzeko bidea emango zigula ere ikusi genuen. Hortaz, humiltasuna, akaso ez da nirea, akaso gurea da, eta konfiantza jartzea egokitu zitzaigun, aldarte horrek lagundu zuen, ez dela han geratu zitzeken ez da, proiektua. Horrekin batera gainera, beste eragile batzuri leku egiteak lagundu zigun, nola, etor, koltsoiak eta izan genitun. Eta, emetik eskerrak, telefono gorri horietan eta bitartekaritza lan horietan aritu zirenei. Zorionez, atera zen proiektua. Horixe izan zen, gure gure lehen korapiloa. Eta pentsatzen dut, beste leku batzutan ere, erreplikak izan ditzakenak, ez da, norena da? Gure bigarren korapiloa, logoa dantza, deitu dio, bai? Eta, komunikazio estrategiarekin lotuta, ere, komunikazio estrategia ere elkarrekin egin genuen, baina hori izan momentu euskarria diseinatu behar ziala, espotak, banerrak, ze logo jarri, gu normalen, jaurlaritza ez dakilegea da, baina araua da, eta badakizue, diruz lagundutako guztia gure armarria, gure logoa jarru mertzula, hori ezin zala saiestu, topagunen aldetik hori instituzionalitza izango litzakela, espota, telebista duen eragina, azkenian, komunikazioko edituei ere entzun da, eta, proiektuaren onurai batez ere jarrita, esan genuen, ze irudikatu nahi du lehenengo espotan. Guatuko zate, zintzan lehenengo espota, oso irudi grafikoa, belarria, ahoa, eta azkenengo pantailazoa, logoz betetako pantailazo bat. Azkenean, etzan inor bere izten, baina irudikatzen zan azan lankidetza, haundi bat zeolatzen. Horrela ebatzi genuen, lehenengo espota, baina, gero eta eragile gehiago zeuden implikatuta, gero eta parte hartze haundiago bat elortzen eginean, eta horrengo espotak, etzan bidiregarria logo guzti jartzearena, eta erabaki genuen logoik ez ateatzea, eta Euskaldiaren markaren pean itea komunikazio guztia. Beraz, nik uste lortu genuela marka txuri bat, denona dana, eta nik uste hori izan zala gure erabaki estrategiko bat, eta ondo hartutakoa, eta merezi izan duena, ez? Marka txuri bat egitea lortu duena. Hirugarren korapiloa, lidergo partekatua eta funtzio banaketa gurutzatzen direnean, ez da? Lehen irizpideak nolabait eskatzen du elkarrekin aritzea, eta bigarrenak bakoitzak berea egitea, eta bataren da bestearen artean, mugan nun dagoen ere, kudeatzen zailtasunak auki ditugu. Zailtasunak auki ditugu zergatik. Lehen edizio honetan, Euskaraldian lehen edizio honetan, partekatutako espazioak lehen etzi ditugulako, eredu izan genuelako horretan, baina plaza, pentsatu baino askoz gehiagotan aritzea tokatu zaigu, eta horrek jangaitxu. Eta nolabait horrek ondorio batzuk izan ditu, gero bakoitzak bere funtzio propioa betetzerako garaian. Alde batetik, topaguneari egokitu zaio, batzar instituzional mordo baten parte hartzea, eta hori ez da ez ona ez txarra, gertatzen dena da, gain kargak eta bikoizketak ekarri ditula. Bestalde, egokitu zaigu baita be,
lurralde mailako, zein herri mailako hainbat erakunde publikorekin harremanetan egotea, eta topagune askoz azkarrago heltzen zen horretara. Praktikarako askoz arinago da gure egitura. Eta horrek korapiloak sortu ditu, zenbait erakunde publikotatik nolabait HPS non dago, gu heltzen ginen lehenago. Eta horretan erreakzioak izan dira, nolabait desajusteak, ero zerak aldrebez interpretatu dira, eta, esan barra daukagu, HPS-eko sustapeneko zuzendaritzak oso baliabide pertsonal gutxi dauzkala, eta baliabide ekonomikoak topagunearen ekipua onditzen jarri dela, ez da? Eta orduan guk hori egin ala izan dugu, orduan, egin dugu nolabait bideak eskatzen zuena, ez da? Eta batzutan desordena hori ere perzibitu da. Eta horretan aritu behar izatea topagunea, batzutan gure funtzio propioa, herritarren adar hori nolabait gehiago garatzeko, aukerak murriztu dizkigu, danera ezin izan gara heldu, eta hor nolabait espazio gehiago okupatzea nahiko genuke topagunetik. Laugarren korapiloa, besteren aitortza eza edo bestea aitortzen ez denean. Hau, egia esan gure artean ez zaigu tokatu. Baina bai bizi izan deula beste herri mailan edo beste erakunde batzuetan, ez? Adibidez, udalaren eta euskara elkarteren artean harreman mesfidatiak eta konfrontazioak egon direla hori ikusi dugu. Eta batzuetan korapiloa lidergoan kokatu da, beste batzuetan erabilera politikoan, beste batzutan komunikazioan, horietan, bai topagunetik eta bai HPS-etik bitartekaritza lanak egitea tokatu zaigu, batzutan, korapiloa askatza lortu dut, baina beste batzutan ez. Eta hor, zenbait herritan eta zenbait lekutan, oraindikan korapilo hori askatu gabe dagoela ikusi dugu, bai? Beste adibide bat, gure artean, HPS eta topagunen arteko lehen korapiloa hori, proiektuan horrena da, zuena da, beregan atengo dezue, gurekin ez dezue kontatuko. Korapilo hori hain balekutan ere bizi izan dugu eta hori askatzeko ere bidea eta lana izango dugu. Aurrea. Bai. Bosgarren korapiloa baliabidena, ez da? Hasieratik, nolabait, baliabideen gai hori ebatzen nahi izan dugu finantzazio partekatuaren bidez, eta nolabait, koordinaziotik esan dugu, Euskal Herriko funtzioak, Euskal Herriko erakundeek estaltzea proposatzen dugu lurralde mailakoak lurralde mailako instituzioek, eta herri mailakoak udalek nagusiki, hori izan da proposamena, Eta horrek ere kontako erreakzioak izan ditu, jakina Eusko Jaurlaritzak hori sustatu aldu, baina ez dago berezko eta inoren poltsikotan da horrekontuan sartzea delikatua da. Orduan horren inguruan zailtasunak auki ditugu, herrietako euskara partidak gehientsuenetan ez dira handitu, eta horrek bi ondorio mota gutxienez izan ditu, bata beste proiektu baten kalterako, izan dela Euskaraldian baliabideak jartzea, zenbait kasutan, beste batzutan baliabide eskazia eta borondatezko lanak nolabait jasan behar izan du, ero lan gehiegizkoa hartu behar izan du, asko zaten dute, mingaina kanpoan bukatu dutela, eta hori mimatu beharra. Ez digutxugun nahi lehengorkak esan duen moduan koordinatzaileak Euskararen adituak, baina bai borondatezko lana dinamizatzeko eta laguntzeko pertsonak eta koordinatzaileak behar ditugu. Eta, hirugarrena izango litzake, oztopo burokratiko legalak ez da, herri batzorden esku baliabidea jartzeko, ero koordinatzaile bat kontratatzeko, oztopo horiek topatu ditugu, eta jarraituko dugu Inigo Urrutiaren zera ez da, horiek nolabait errazago bideratzeko, lan jarraia albidetzeko, guretako lankidetza hitzarmenen bidea litzake ederrena, baina hor ibilbide bat egin beharra daukagu baita ere. Seigarren korapiloa, inkoherentziak eta epaiak. Hau gehiago dago lotuta, 11 egun horietan, bakoitzak hautatutako rolarekiko inkoherentziak sortu dira 11 egun horietan, eta, seguruna, ez, eta, hori badakigu, rolen pedagogia soziala handiago hain behar duela, oaindikan. Tabarra eman dugu, baina guztez oaindikan hobeto esplikatu behar da rol horiek. Orduan, inkoherentziak ikusi ditugu, zentzu horretan, parte hartzaileen artean, rol bat hautatu eta bestela jokatu dutela, ikusi dugu, batez ere hau bizien kasuan,
ez? Hau bizi asko belarri prest modun jokatu dute. Baino gizartean proiektzioa duten pertsona referentziale bereziki koherentiak izatea eskatzen genuen, eta eskatzen jarraituko dugu, bai? Honetan guztian, politikariok eta agintariok ardura berezia dugu, bai? Inkoherentzia horiek saiesteko ardura berezia daukagu guk. Baina, koherentziaz jokatu duten zenbait lagun aldiz, epaituak izan dira publikoki. Norbanakoen ariketan birrolak dira zilegi, hoi behin eta berriro azaldu da gure arteko bileretan, belarri prestigiatu behar zirela hainbat eta hainbatetan azaldu da, eta txamponaren bestaldea ezein izan da, belarri prest asko epaituak izan dira. Eta, bueno, ikasgaia bukatzera goaz, ikasgaiak eta proposamenak azken atalean sartuko gara, badira bi ikasgai orokor, ezta? Alde batetik, hasieran esan duguna, ezta? Korapiloak izan ditugula, baina ikasteko aukerak izan direla haue guztiak eta horrekin lan egin behar dugula. Eta bigarren ikasgai orokorra, sukalderan handia eskatzen duela elkarlanak. Eta ariketan jartzea, eta horrela bakarri lortuko dugula eragin biderkatzailea, ezta? Elkarren entzun da eta elkarrekin hitz egin da. Jarrera mailako ikasgaiak erakundeetatik harago pertsonon jarrerak asko esan nahi dau, eta esango nuke gainera gure artean, Jaurlaritzaren eta Topagunearen artean egondan ekipoak honetan ahalegin handia egin duela. Ez dago gure gidoian, baino komisateak ere zerikusirik izango zuela inoiz elkarri esan diogu. Eta, labur, hor daukagulako ja hasier begira, zer jarrera mota iruditzen zaigu ezinbestekoa, ez da? Alde batetik heldutasuna behar dela, gabeziak beti ez daudela bestearen etxean, horrelanean ere badaudela, autokritika, gardentasuna, hori garrantzitsua direla. Bestearen larruan kokatu eta empatiaz jokatzea garrantzitsua dela, humiltasunez jokatzea, badira gehiago, ez di? Konfiantzarekin lotuta, hoi behin eta berriro atea dan kontzeptua da, gutzako gakoa, giltzarri, ezinbestekoa izan da, bide honetan. Konfiantza eman behar da, eta hortik aztea komeni da, naiztak jakin, hortarako askotan baldintzak ez diela egokiak izaten, konfiantza ezin dalako behartu. Konfiantza jaso ere egin behar da, bai? Eta ez da eskatu daiteken gauza bat, baizik eta irabazi beharrekoa eta bidean ikasten dana, bai? Aipatutako konfiantza, autokonfiantza dagoenean, bakarrik eman daiteke. Eta, honekin lotuta ere, esango nuke oso garrantzitsua dela, gutzako, izan da, bide honetan, espektatibak, bakoitzaz azkan espektatibak partekatzea, bai? Eta doitzea, batez ere. Bai hauek... Bai, nire txanda. Nire naiz. Bai. Kultura. Joateko momentu egokia. Ez kulturakin lotutakoak, ez? Kultura vertikalak eta horizontalak elkarrekin lanean jarri ditugula. Eta, batzuen ustez, besteak burokratak izan litezke, beste batzuen ustez besteak hippieak edo asamblearioak izan daitezke. Eta, elkarren aitortza erdigunean jartzen badugu elkarren egiteko moduak onartzea dagokigu, eta elkarrekin lanean aritzetik lankidetza kultura berriak sortzea pasako ginateke ez. Eta, azken euskara teknikarien rola gutzako ere oso garrantzitsua da, eta esaten ari da, zubigintzarako giltzara izan daitezkelako, ez? Ikasgaiak baita be, zera burokratiko-administratiboak gainditzeko. Hor ikusten duguna da, kontratu legeak badaukala perbersio bat, ez da, batzutan ikusi duguna da, herri batzorden esku baliabideak jartzeko kontratu txikiaren formulara izan dela kasu batzuetan bidea, eta horrek badauka ondorio bat, lankidetza harremana beharrean zerbitzu harremana bilakatzen dela de facto eta legez, ez da? Eta batzutan bide hori erabiltzea izan daiteke irten bide bat, baina hori sinistea eta nolabait horrela jokatzea badaukala eragile soziala proiektuaz desjabetzeko eragina ere, eta hortan adi egon behar dugula. Beraz, malgutasun horiek eta zirrikitu horiek topatzea garrantzitsua da, baina zera horizontala mantenduta. Eta
bueno, aitortzea baita be, desadostasunak agertuko direla bidean, gure hartan ere agertu dira. Hortaz, hoietaz zuzen da zintzo hitz egitea garrantzitsua da, hoiet gordeta ukitzea gero estanda egiten du. Gatazkak ez direla saiastu behar eta mahai gainean jarri behar direla, hoiek kudeatzeko. Eta, bueno, batzutan ez gara ados jarriko, baina, bueno, batzen gaituen horrek nolabait eramango gaitula aurrera hori gogora ekartzea. Agertu eta eseritzaketu funtzionatu eta jeki egin behar azkenean ere. Jasone eta ez ditu eskerrik asko bioirezun ekarpenagatik, ez da galderaren bat badagoen aretoan, eurentzat bai, han atzekalde hartan. Bota. Egun hona guzioi. Justu galdera simple bat, jakin nahiko nuke, ea Nafarroaren kasuan egin duzuen olako balorazio edo bilana bat, eta nola ez, Ipar Euskal Herriarentzat ere, eta egina izan bada edo asmoa balin bada, gero publikatzeko intentzioa baden. Nik esango nuke elkarlanari buruzko ariketa hau propio lurraldez ez dugula egin ditugu valorazio orokorragoak, eta ariketa hau propio gaurko egin dugula. Naiz eta gauza batzuk bidean egin ditugun, biltze hau ez dugu egin, eta egia da baita be, HPS eta topagunearen artean eman den elkarlan sakon hori, beste lurraldeetan bardin ematea ez dela, toki bakoitzean forma ezberdina hartu duela. Eta hori azpimarratu beharra dago, ez da posible eremu guztietan bardin jokatzea. Dagoen egoera legalagatik, dagoen ibilbide historikoagatik, hainbeste arrazoigatik. Zer egingo da? Egin zuen lan hori EAE-rentzat, Nafarroarentzat eta Ipar Euskal Herriarentzat. Interesgarria da, ez da? Nire ustez nahitaezkoa da. Euskaraldiak segida bat izango du, beraz ez baditugu korapiloak eta edo alde positiboak azaleratzen, ez dugu hobetuko. Ezin egin du, pribatuan egin dugun hori jendaurrean egingo dugunik, bestaldearekin hitz egin behar, baina, ulertzen dut, bai, interesgarria da ariketa. Beraz, eramaten ditut etxeko lanak, proposamena eramaten dut. Etxeko lan horiekin amaituko dugu, ez dago galdera gehiago egiteko. Betarik eskerrik asko, Jasone eskerrik asko ez ditu, hurrengo batera arte. Eta Euskaraldia...